Eskerrik asko espontaneoak eta eskerrik asko haurtxoak. Ilusioz beterik datoz, urduri, atzekaldean urduri, batzuk eskoak poltsikoan, hotze, dardarka, emozioz beteta, baina ilusio handiarekin zuen gaur eskaini nahi dizuetena eskaintzeko. Beraz, orain bai, koroari emango diogu hasiera. Gaztetxo hauek gauza asko prestatu dizkigute. Irakasle, zenbait irakasleren gidaritzapean. Hasiko dira, Adizan Gabriela piezarekin. Jarraian, Donostiako. Gero, Gogo Sopare. Eta lehen zati honi amaiera emateko, Oh Happy Day. Beraz, 4 pieza hauek eskainiko dizkigute musikariek eta koroak. Mila esker.